Tenía 12 en la mano. Tenía muy buenas, Pedro.
zitzeitea ordea, zue guztiok bildu zerate, ejemplu hau ikustea, atzo piztu zen kare harritik, gaur sortu dugu karea, gaur sortu dugu karea. Bale, karia egin dugu. Etorri zeaten gehienak, atzo ere hemen izango zineten, baina bi hitzetan esango izu zer egin genuen atzo. 10 metro kubiko ekarri genitun pagoa, metro kubiko bat ekarri genuen akazia, eta metro kubiko bat ekarri genuen kareharriarena. Hasi ginen, putu luze bat daukagu, 6 metro eta 20 zentimetrokoa, hasi ginen zotzakin betetzen, ondoren ezpalak, ondoren egurra sartzen hasi ginen. Metro bat falta zela betetzeko, orduan, akazian latakin, azken finean kortezakin, bete egin genuen dana, takeatu genuen, eta orduan harri bost bat kaldero jarri genitu, sua eman genion. Beti ikasteko gaude, kostazitzaigun sua ematea, zergatik, gure aurrekoak sua eman aurretik, 2 egun egun lehenago, egurrakin sua ematen zioten. Hoi piztua eta berotu egon zedin. Sua eman genion, etengabe 4 ordutik behineo, ibili gara berriro jestentzan, kargatuz, eta bai egurrakin eta berriro lata jarri eta kareharria jarri. Azkenekoa kargatu zala, gabeko 10 aldean izango zen. Geroztik hor dago. Zeatea da, ez dakigu. Chula Berg,